etorrien denei. Gaur da hitzaldi zikloko bigarna hitzaldile. Etxarri 2012 Nafarroko konkistan inguen antolatzen den hitzaldi zikloan barne, hau da bigarna. Astiroren juginuen Patxia Basolon hitzaldile. Gaur dakau hemen Joseba Sirorena eta hurrengo ostegunin honen da Florena Oizen hitzaldile. Orduen, gaurko hitzaldile Joseba Sironek eman gau, Nafarroaren konkista. Jargo dugun izenburuen pixkat izan duan Nafarroko konkistaren aurrekariak eta non dinorakoak. Bakarrik hiru hitzetan aipetu lehengunien esakin duen, Etxarri 2012 hiru atal lan hildo dazkala urti honi beire, aldeatetik 1912 Etxarriko sorreran inguko lantaldiek pixkat aurrea ematen ari dan ekimenan inguen. Bigarna izango zen, 1512 konkistan inguen eta hirugarna erabakitzeko eskubidean inguen. Iruditzen dakigu, behi Etxarriko sorrera eta behi Nafarroko konkistek haien artien dakabien loture dala zer ginen, zer gan eta zer izenei diau, eta beraz erabakitzeko eskubideek hor sartzen diau, behi Etxarriko sorrerakin eta behi konkistakin erabateko loture dakala erabakitzeko eskubide horrek, eta horren inguben haman komunien nahi antolatzen ekintza ezberdinek. Guai tokatzen da hitzaldi zikloa, aurretik egin beste ekintza bilat eta urtien zehar daude beste planteamentu ezberdin betzuk, ez? Gaur gukin dakau hemen Joseba Asiron, kurrikulum luzie daka honek eta ez nahi sartuko zen nahi betzia, arte historia lizentziatu behizen du da, Zaragozako Unibertsitatien, Nafarroko Unibertsitatien debei historia doktore edo arte doktorea, euskara titule baka, gaur egun San Fermin ikastolako irakasle da, hortaz aparte hainbat lan egin ilustratzaile eta marrazkigile bezala, hainbat kolaboratzaile, publikazio ezberdin debei dazka, nahiko kurrikulum luzie daka eta idutzen dakit, pixkaz, berai hitz ematie eta behar pixkat gaurko batzarra saltzia egokio izenkoa da, ez? Hori zuekin Joseba Siron eta aurrean. Eskerrik asko. Iruditzen zait gaur bezalako hitzaldi baterako nun jorratu behar dugun gai zabal bat, azken finean hitz egin behar dugu gerra luze batetaz, 18 urtez irauntzuen gerra luze batetaz, gerra horren ondorioak izo izan zen Nafarroaren konkista. Iruditzen zait ezin dugula gaia aurkeztu besterik gabe aurrekari edo entzindari batzuk aipatu gabe, eta horregatik aurrekariak eta gero iruditzen zait baita ere interesgarriago dela hemen kronika periodistiko bat baino eta kontatzea gertaera, gertakizunak, bataiak eta errege eta ez dakizer hori baino igual hobe dela gertatutakoaren interpretazio bat aurkeztea, ez? Hori da, behintzat hitzaldi honen espiritua edo planteamendua, ez da? Azteko, beraz, egingo pixkat atzera joko dugu eta itzuliko gara hasieretara, ez? Jatorrizko momentuetara. Ez eta aurkitzen dugu, kasi prentsa lerroburu bat balitzen zala, Mikel Sororenek bere liburu hori titulu eman zion bezala, Navarra el Estado Vasco, bai, ez? Azken finean, Nafarroa izan zen Euskaldunen estadua. Euskaldunok izan dugun estadu bakarra, ez deitu izan zen Nafarroa. Eta hori da planteamendua. Oso planteamendu simplea, baina azken finean egia borobila soluzionatzen edo azaltzen duena, ez da. Saiakera asko egon ziren Erdi Aroan eta sortzeko euskal estadu bat, baina Nafarroa izan zen proiekturik arrakastatsuena eta mende luzeetan zehar funtzionatu zuelako. Orduan, imaginatu dezakegu garai hartako jendea, erromatarren garaiko jendea, primitiboak dudari gabe, baina tuntunak ez, oso ongi zekiten talde baten partaideak zirela, ezagutzen zuten haien burua eta euskalduntzat jotzen zuten haien burua dudari gabe. Erromatarrak etorri baino lehen eta kontatu baino lehen zer topatu zuten ona etorri zirenean gu hemen geunden, ez gure arrazoak hemen zeuden, eta oso ongi zekiten herri bateko partaideak zirela.
Gainera, ez bakarrik hori, baizik eta pizkat, ez dakit, gaur egungo mapa horren gainean jarrita dagoela, hori ez, Nafarroako erronkaritik Bizkaiko enkart herrietaraino, ez garai hartako pertsonai batek zeharkatu altzuen, hori ez, paisaje hori guztia, eta hizkuntza aldatu gabe, eta garai hartan ohiturak ez bakarrik hizkuntza baizik eta baita ere ohiturak eta errito sozialak eta funerarioak eta aspektu askotan esan dezakegu amankomuneko ezaugarriak zituztela eta lehen esaten duen bezala hauek primitiboak izango ziren, baina seguro bazirela gu bezain inteligenteak, kultuak ez. Eta ondorioz, ja momentu honetatik hitzein dezakegu garaia hartan herri bat ginela. Hau, aintzin atean edo gertatzen da, horren gainean duzue Euskararen atzerapenaren mapa, famatua, ez, gora berekin eta interpretazio eta hori badirudi gauza batzuk aldatu dituztela linguistek, baina funtsean ez hori da garai horretatik ona Euskarak eraman duen bilakaera eta azkenean Euskalduna gara Euskararen herria, ez? Baina, esan dizuet, salto batzuk emango genituela, joango gara hurbiltzen gaurko gaira, konkistaren gaira, eta hurrengo pausu, hurrengo momentu importante bat ematen da ja pixkat aurrerago, ez? Azken finean, Euskaldunek mendeetan zehar, gutxienez 9 mendeetan zehar, ikusi zuten bere lurraldeetatik pasatzen, haiek baino askoz ere indartsuagoak ziren herriak. Berdintzait, erromatarrak lehenago, baina gero etorri ziren barbaroak eta gero etorri ziren frankoak, bisigotuak eta musulmandarrak, eta etengabe ikusten zuten, hori ez, haiek baino indartsuagoak, handiagoak eta batez ere askoz ere hobeto antolatuak, organizatuak zeuden herriak pasatzen zirela. Eta haien ikasketak ere egin zituzten. Eta ikasketa horien ondorioz izango da Nafarroako erresumaren sorrera. Beraz, Nafarroako erresuma sortu zen Euskaldunen proiektu bat bezala antolatzeko. Bateratzeko haien indarrak eta haien inguruan askoz ere indartsuagoak ziren frankoak edo musulmandarrak edo beste hoiei aurre egiteko beharrezkoa zen aldaketa eta proiektu, ezta. Belaunaldiak zeramatzaten ikusten herri horien iragana hemendik eta momentu batetan, haiek ere haien konklusioak atera zituzten. Zeintzu ziren herri horiek, zeintzu ziren inguruan ibiltzen ziren herri arriskutsu horiek Euskaldunen existentzia bera kolokan arriskutan jartzen zutena? Azteko lehenengo eta bat ez bisigotuak, guzti garai bateko bizigotuen erregen zerrenta ikasten arazten zigutela eta, adibidez, bisigotuak izan ziren importanteak Nafarroako erresumaren sorreran, ze izan zen herri bat mehatxatu zuena eta eraso egin zuena Euskal Herria. Hemen orain aterako da erregen bisigotuen zerrendatxo bat eta bakoitzaren errege aldiaren laburpenean esaten zena, ez? Eta beti dago errege bizigotu guztien laburpen horietan, kronika horietan, beti dago aipamen bat Euskaldunei buruz. Ikusiko zuela, ginez daude, kuriosoak dira. Adibidez, Baskoniaz depredatu, ez? Sakudatu zuten edo sakeatu zuen Baskonia. Insolentiaz et irruptiones Baskonum movit, ez? Moztu zituen Euskaldunen insolentziak eta, en fin, ausardiak. Parten Baskoniak okupatu zuen, eta ikusten duzue, banan guztiak, Recciario, Recaredo, Leovigildo, Euriko, Suintila, Bamba, eta zerrendak jarraitzen du, ez guztiek esaten zuten guk menperatu ditugu Euskaldunak. Aitonak hori esaten bazuen, eta aitak, eta semeak, eta besteak zergatik da, inoiz ez zutelako lortu. Hori da realitatea. Ez haiek egiten zuten horrelako, arrokeriarekin, ez jartzen zuten haien kroniketan, menperatu zituztela Euskaldunak, baina argi dago lehenengoak, benetan, menperatu izan balitu, gero ez luketela zergatik jarraitu behar zerrendan rollo berarekin. Beraz, Euskaldunek burrukatu zuten, esan dezakegu, belaunaldietan zehar bizigotuen aurka. Eta, are gehiago, azken errege bizigotua da tipo hori, Roderick edo Rodrigo,
musulmandarrak sartu ziren, badakizu ez, konkista edo, delako horretan sartu ziren Gibraltarretik eta menperatu zuten Iberiar Peninsula guztia, eta zer egiten ari zen bizigotuen erregea musulmandarrak Andaluziatik sartzen ziren bitartean? Pues Euskaldunen aurka burukatu. Ez kroniketan esaten da, que estaba cerca de Pamplona luchando contra los vascones. Eta azken momentura arte, ez egon ziren buruka horretan. Beste batzuk, baita ere inguruan zeudenak ziren frankoak, iparraldean, ez? Iparraldetik, frankoak eta batez ere, Carlomagno, eta ezagutzen duzu ez, Orreagako bataiaren, kontakizuna horren arira doa baita ere, ez? Carlomagno erregea saiatu zen, Hispanian edo Peninsulan konkistak egiten, gaizkiatea zitzaion, itzultzerakoan suntsitu zuen Iruña eta baskoiek hartu zuten mendekua Pirineoetan, erasotuz eta sarraski bat egiten beraiekin. Zer esanik ez, baita ere musulmandarrak. Aipatzen ari naiz, Euskaldunen inguruan mugitu ziren herri horiek, eta musulmandarrak ere aipatu behar ditugu, 711an sartu zirelako peninsulan eta 8 mendeetan zehar menperatu zuten peninsularen zati handi bat. Euskaldunek eraman zuten baitere aurrera borroka latza mendeetan zehar musulmandarren aurka. Eta claro, hainbeste etxai ari direla hemendik pasatzen eta hainbeste aldiz eta hainbeste belaunaldietan zehar borrokatu behar izan baldin bazuten, momentu batetan norbaiti bururatuko zitzaion. Ezu, musulmandarrak baldin badatoz errege batekin. Eta bizigotuak ere, eta besteak ere, agian guk ere beste hainbeste egin beharko genuke. Eta ikasketa hori, azken finean, 8. mendean gorpuztu zen, eta momentu horretan, segurazki, leinu, familia, euskaldun boteretsuenak elkartu ziren izendatzeko errege bat. Eta errege hori izango da Eneko Aritza, justu Orreagako bataia eta 4 urte beranduago sortua, ez da kasualitatea, testu inguru horretan sortu zelako errege hori. Inigo Arista edo deitu dutena kroniketan eta kaleetan eta bar, da izen euskaldunaren itzulpena Eneko Aritza deitzen gaitzen. Bueno, hau izan daiteke beraz, bigarren momentu bat, hemen ja badugu gorpuztua, badugu sortua, Nafarroako erresuma. Hasiera batean Pamplonako edo Iruñeko erresuma deitu zena, eta gero izena aldatuz Nafarroa bihurtu zen. Hasiera batean, badakizue, sortu zenean ez zuen hartu Nafarroa osoa, hau da hasierako Nafarroa hori, ezta, gutxi gora bere ikusten zuen Nafarroaren erdikaldea edo hartzen duen zera bat, eta hau da jatorrizko erresuma, Pamplonako. Gero, hemendik aurrera joango zen zabaltzen, eta esan dezakegu Nafarroako erresumak izan zuela baita ere bere gailurra. Hemen ikusten duzuena da jatorria, lehenengo Nafarroa nuklear edo hasierako Nafarroa hori, baina berehala joan zen zabaltzen, birkonkistaren bitartez, beste batzutan pakto, itun edo eskontzen bitartez, eta Nafarroako erresumaren gailurra topatzen dugu, hori 200 urte beranduago. Antxo, 3. garaian, momentu horretan hor duzue mapa horretan, oso mapa gutxi gora berako da. Garai horretan mugak ez ziren zehatzak, gaur egun bezala, eta orduan badira interpretazioak, eta hau bai, edo beste hori ez badira ez da behar. Baina, esan dezakegu, Antxo 3. garaian, Nafarroak menperatu zuela lurralde zabal bat iparraldean, peninsularen iparraldean. Gutxi gora bera Pirineoaren erdialdetik, gaur egun Ribagortza dagoen inguru horretatik, gaur egungo Leongo Astorgaraino menperatu zuen. Hegoaldetik berriz muga etzen horren ambizioso izan, Antxo 3. adibidez, ez zuen birkonkistatu, ez zuen lortu Tutera, edo Huesca, Oaxaca, menperatu, horiek beranduago birkonkistatu ziren, beraz, gutxi gora bera, Antxo 3. garaian Nafarroak zeukan muga, gaur egungo Falces, Castillo, muga marra horretan kokatuko zen.
Baina esan dezakegu une honetan dela penintsulako erresumarik garrantzitsuena, indartsuena. Eta horregatik esaten dugu, errege trebe, azkarra, honen garaian, Nafarroak lortu zuela bere potererik handiena, bere momenturik hoberena, ezta. Badago beste eztabaida bat, zer gertatu zen iparraldeko Euskal Herriarekin, ez badakigu oso harreman estua izan zuela Antso hirugarrenak gaur egun iparralde edo deitzen dugun lurralde horiekin, baina kontrol militar bat edo menpekotasun bat ez zuela ezarri. Harreman estuak bai, menpekotasuna ez. Eta, hemen ematen da benetan Nafarroako historiaren puntu garrantzitsu bat. Ze une honetatik aurrera Nafarroak lurrak galduko ditu, etengabe. Bere konkista eman arte. Zergatik, badago arrazoi bat, oso kritikatua, hain trebea izan zen eta hain jakintxua izan zen errege honi, aurpegiratzen zaio beti, bere heriotzean tronua, Nafarroa, zatikatu zuela bere semeen artean. Eta hori, gaur egungo ikuspuntu politikotik konsideratzen da, hankasartze bat izan zela. Eta kontua ez da horrela, ez da ere, hori horretan historia ez da justua izan Antsorekin. Berak ez zuen bere erresuma zatikatu nahi, egia da, banatu zuela marka ezberdinetan, eta zati bat eman zion bere seme Fernandori, eta eman zion Gaztelako konterria, Gonzalori eman zion berriz Ribagortzako konterria, eta Aragon eman zion beste seme bati Ramirori. Eta bere seme nagusiari, bere herederoari eman zion Nafarroa nuklearra. Haiek konsideratzen zutena haien lurraldea. Hau da, Antsok egin zuena izan zen, berak jasotako, bere arbasoengandik jasotako erresuma seme nagusiari eman, eta gero bere garaian konkistatutako lurraldeak banatu zituen beste semeen artean. Eta hori izango da Gaztelako jatorria eta Aragoiko jatorria. Sortu ziren testamentu honen banaketatik. Zer gertatzen da, Antsoren testamentuan ez duela jartzen inun, horiek erregeak izan behar ziren, kondeak baizik. Aragoiko kondea, Gaztelako kontea. Eta konterri horiek egon behar zirela Nafarroaren menpen. Eta basaiutza ordaindu behar ziotela berez anaia nagusiari. Hor dago funtsa, azken finean. Kontua da, hori ez zutela respetatu, seme gainuntzeko semeak elkartu ziren seme nagusiaren aurka, eta badakizue Gartzia, Nafarroako erregea, azkenean hil zuten Ataporkako bataian, eta momentu horretatik aurrera esan dezakegu Nafarroa oso ahul gelditu zela. Eta zein da, eta horregatik puntu honetan gelditu naiz denbora luzean, zein izan zen Antsok konsideratu zuen lurralde propioa. Berak esaten duenean, periferiako lurraldeak edo nik konkistatutako lurraldeak emango dizkiet nire semeei, ez baina nagusiari emango diot nik Nafarroa konsideratzen dudana. Nafarroa konsideratzen zuen, eta azken finean, Antso bere testamentuan marraztu zuen Nafarroako mapa da hau. Hau da, Antso hirugarrenaren testamentuan bere seme nagusiari eman zion lurraldea. Fijatzen bazarete, badago, garai hartan birkonkistatuak zeuden euskal lurralde guztiak, hemen, ez badio duten ematen da, bere garaian oraindik musulmandarren eskuetan zegoelako. Baina euskal lurralde guztiak eman zizkion bere semeari Nafarroa zirela konsideratzen zutelako, gero gaztelari kendutako lurralde zabal bat, gaur egun Kantabria, Burgos eta izan daiteke. Eta hau da beste horregatik esaten daudela puntu garrantzitsuak. Ze hemen Antso hirugarrenen testamentuan ikusten dugu garai horretan Nafarroako estaduan edo Nafar estaduan Nafarroa zela konsideratzen zuten. Nahiz eta, esaten duen bezala, ez zuten hori errespetatu. Orduan, hau horrela usten dugu, beste salto bat ematen dugu, hurbiltzen ari gara, interesatzen zaigun garai hortara, eta hurrengo geldiunea egin behar dugu 13. mendean, hain zuzen ere 1200. urtean. Hau da, 13. mendearen hasieran.
Momentu honetan, Nafarroan dagoen erregea da segurazki famatuenetako bat, esango genuke oso popularra den erregea Antxo Azkarra, Antxo el Fuerte edo deitzen dugun hori, fizikoki erraldoi bat, 2 metro eta 25 zentimetro neurtzen zuena, oso gerlari ona, imaginatu, 2 metro eta 25 zentimetroko tipo bat hurbiltzen baldin bazaizu. Ez dakit zaldi gainean egingo zuen, edo zaldia berak eramango zuen, ez dut idearik ere, baina armadura batekin eta zara maza horiek muitzen, pues, en fin, oso gerlari ona izan zen. Egia da, militarki oso preziatua izan zela bere garaian, baina politikoki, pues, en fin, etzen oso trebea izan. Eta bere garaian, Nafarroak galduko ditu lurralde zabalak. Zer topatzen dugu Antxo Azkarraren garaiaren hasieran? Pues bueno, gutxi gora bera, erresuma, Antxo hirugarrenaren testamentuan utzi genuen bezala. 200 urte pasa dira, 170 piko urte pasa dira, baina gauzak ez dira asko aldatu. Oraindik, Nafarroaren barruan daude euskal lurralde gehienak. Egia da, mendebaldetik Bizkaiaren zati bat galdu dela, eta Gaztelara pasatu dela. Hori egia da. Baina hori lurralde horren galera konpentsatzeko Nafarroak bukatu du bere birkonkista, orain bai ja Tutera eta lurralde erriberako lurraldeak Nafarrak dira. Eta ez bakarrik hori, baizik eta baita ere Nafarroaren proiekzioa hasi da iparraldera. Eta Benafarroa gaur egun deitzen duguna, gu bezain Nafarrak diren horiek ja sartu dira Nafarroan eta konsideratzen dira Nafarrak. 1904 badira, iparraldean ez bakarrik Benafarroan, Zuberoan eta Lapurdin ere bai, badira 27 leinu, 27 klan, zango genuke, Nafarrak konsideratzen dira. Eta hori da, garai horretan, izugarri horrek adierazten du, benetan, Pirineos bestaldera, ja proiekzio handi bat egina zela. Eta hori da panorama 1200-en, baina gau, zer gertatzen da 1200-en? Berriro agertzen dela Gaztela, gure horizontean, eta kasu honetan izango da konkistatzeko mendebaldeko Nafarroa guztia. Hau da, konkistatzeko hemen ikusten dituzuen lurralde hauek. Ez garai horretan oraindik Nafarra zen mendebalde, ekialde hau, Durango baldea deitzen duguna, Gipuzkoa guztia eta ia Araba guztia. Oraindik Nafarroaren eskuetan geldituko da, hori ez, Biasteri eta Sonsiarrako gaur egun hau da Errioxa, hau berriz da Araba, ez lurralde hauek oraindik beste 200 urte gehiago geldituko dira Nafarroaren eskuetan. Bukatu da birkonkista hegoaldetik, ikusten duzu ja iritsi garela gaurko tope horretaraino eta baita ere inkorporatu da Nafarroara, Benafarroa, eta ja betirako mantenduko da maparen barruan, esango genuke. Zer gertatu da momentu honetan? Hori ez, Gaztela, aprobetxatuz Nafarroako erregea kanpoan zegoela, inbaditu zuen Nafarroa, eta mendebaldeko lurralde horiek guztiak, gaur egun Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia deitzen duguna, konkistatu zuen. Beraz, hau da Nafarroaren lehenengo konkista handia. Nafarroaren zatik, imaginatu ze izan zen lurralde horien galera. Azteko, itxasora ateratzeko posibilitatea gabe gelditu ziren. Isolatuak eta hori ekonomikoki eta militarki eta izan zen galera handi bat. Esaten dutenean, eta hau izan da beti egon den mito bat, ez? Gipuzkoa, Araba eta Bizkaia nahi izan zutelako joan zirela Gaztelarekin. Bueno, gezurra, badaneta. Jakin ezazue, adibidez, Gasteiz, ordura arte, betidanik Nafarroako bigarren hiriburua izan zen Gasteiz, errenditu baino lehen, soportatu zuela 9 hilabeteko setio bat. 9 hilabetez. Eta 9 hilabete pasa eta gero, Nafarroako erregeak berak, Antxo Zazpigarrenak, Antxo Azkarrak, baimena eman ziren ateak irekitzeko eta egin zuen ebitatzeko sarraski bat, suposatu dezakezue 9 hilabete pasa ondoren gaixotasunak eta goseteak eta askotako gabeziak zituztela barruan. Nafarroak ez zuen inoiz ahaztu lurralde hauen galera. Eta beti reivindikatu zutela. Antxo Zazpigarrenaren garaian, Carlos Bigarrenaren garaian, gatu zaitezte, gaur egun badakigu, Nafarroa
Nafarroa hau, Nafarroa garaia, konkistatu zutenean gaztela hauek, Espainiarrek, egin ziren lehenengo gorteetan, gorte batzuk, nun bakar-bakarrik joan ziren behamondarrak, hau da, konkista lagundu zutenak eta, badakizu ez izan zen, eskatu zuten lehenengo, egin zuten lehenengo eskaera, izan zen Nafarroaren bateratasuna. Esan zuten, bueno, ja, une honetan, Nafarroa, Espainiaren menpe, baldin badago, ez dago arrazoirik mantentzeko hor muga hori. Pentsa ezazue. 300 urte pasa eta gero, oraindik konsideratzen zuten lurralde hori Nafarroa zela eta Nafarroara itzuli behar zuen. Hori ez hitzaien inoiz ahaztu. Eta nahiz eta egia den, eta hau ere aurten konmemoratu nahi dute, ez? Navas de Tolosako bataia horretan, hori nola Nafarroak joan ziren bertara eta burrukatu zuten, da ez dakizen bat gloria lortu zituen antxo zazpigarrenak, lehen aipatzen nuen erraldoi horrek, ez bai hori kontatuko digute eta esango dute Navas de Tolosan, ez dakizen, badakizue gure presidentea Yolanda Barcina egontzela Jaenen ospatzeko beraiekin musulmanarren garaiko edo gaineko garaipen hori, baina esango ez dutena izango da ze baldintzatan eman zen laguntza hori. Ez nola Nafarroako erregea presionatu zuten joateko, nola aita santuak berak mehatxatu zuen, joango ez balitz, erregearen titulua berak enduko ziola. Eta joan behar izan zuen, garai hartan aita santuaren agindea oso importantea zelako. Baina hori ez diguten. Bueno, eta ja plantatzen gara beste salto bat, hau aztu zen. Hemen duzue, adibidez, esan dizuet gaztelak menperatu zuela lurralde horiek, Gipuzkoara eta Bizkaia, eta oso ongi zekiten haiek konkista hori injustua zela. Begira, Nafarroako lurralde horiek, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia, konkistatu zuen Alfontso Zortzigarrenaren testamentuan zer esaten zuen. Hor, testamentu horretan jartzen dena da, gaztelako erregeak esaten zuena. Pentsatu zuen hil behar zuela, oso gaixo zegoen, testamentua egin zuen, eta bera testamentua zer jarri zuen. Prometo, si Dios me diere salud, devolver al rey de Navarra todo lo que tengo desde el puente de Aranielo hasta Fuenterrabía, porque sé que todos los lugares reseñados deben ser del reino de Navarra y pertenecer a ella. Ez zen hil. Sendotu zen, baina ez zuen bete esan beharroa. Bueno, eta ja lehen esaten zuen bezala plantatzen gara 15. Mendea. Ja gaude konkistaren, edo azken konkistaren bezperetan. 15. Mendea izan zen mende latza Europa osoan. Izan zen mende izugarria. 14. Mendea, dudari gabe, izan zen latza eta 15. ere. Batez ere, badagoelako Europa osoan gerra bat iparraldetik hegoaldera. Deitu zuten 100 urteko guda. Baina, gerra batek iraun dezake 100 urte hori izango da exagerazio bat. Ez, iraun zuen 116 urte, 100 baino gehiago. Eta gerra horretan batez ere Frantzia eta Inglaterra egon ziren aurrez aurre, baina baitere Gaztela, Aragon eta momentu batzuetan Nafarroa ere. Egon zen barne eta, por cierto, gaizki atera zitzaion asuntua. Beraz, Europako egoera latz horretan baitaren Nafarroak parte hartu zuen, eta sufritu zuen asko. Baina gainera, ez bakarrik hori, Nafarroan beste elementu batzuk ere badaude, ez bakarrik 100 urteko gerra hori, baizik eta Europa, Nafarroa bitan banatua dago. Badago gerra zibil bortitz bat, badago Nafarroako noblezia bitan banatua. Alde batetik daude behamondarrak, eta bestetik daude agramondarrak, aurrez aurre. Badirudi hasiera batean bakarrik Agramon familia eta Beamont familia enfrentatuta zeudela, baina gero denborarekin familia guztiak elkartu ziren bata edo bestearekin. Badakizue, sakanan oroar gehienak zirela Beamondarrak. Arbizuko jauna, adibidez, eta bazen Agramondar, hori Beamondar. Bueno, orduan, hau da beste elementu bat, ez beste elementu latz bat. Europa osoa baldin badago gaizki, Nafarroa dago horretik ere okerra. Beste problema hori dauka. Eta lehen esaten izan bezala, Nafarroako familia guztiak elkartu ziren alde batekin edo bestearekin. Adibidez, Beamondarrak izan ziren
Lusa, familia, Lasaga, oso importantea, Ongora, Artieda, Ursua, edo Lesakako Zabaleta, Tarrak, adibidez horiek guztiak izan ziren Beamondarrak, baita Argizuko jauna ere. Eta Agramondarrak berriz, Ezpeleta, Tarrak, Jaso, santuaren, San Francisco Javiarren familikoak, Azpilkueta, Tarrak, hau da San Franciscoren amaren familikoak, Peralta, Mauleon, Lakarra, beraz, bitan banatuta daude. Eta hor gainera ez da bukatzen asuntua. Badago, oraindik ere beste problema bat oso handia da, istilu dinastiko bat. Bada problema bat erregeen artean, erregearen familiaren artean. Eta arazo hau izango da baita ere klabea. Hau da Carlos Hirugarrena, Iruñeko katedralean duen hilobian, Nafarroko errege jakintsu bat, bere garaia oso paketsua izan zen, eta garai horretan gauza oso handiak eta oso importanteak egin ziren, baina bere testamentua izan zen desastre bat, ez? Desastre bat. Bueno, ez bere testamentua baizik eta bere alabaren testamentuaren, beneficiarioaren testamentua azken. Zer gertatu zen honetan? Bueno, bera hiltzean tronua gelditu zela bere alabaren eskuetan. Blanka alabaren eskuetan. Blanka bazen garai hartarako adineko emakumea, lehenago egon zen eskondua Siziliako erregearekin, baina alargun gelditu zen, itzuli zen Nafarrora, eta adineko emakumea zen, eskondu zen gaztelako printze, gazteago zen printze batekin, Juan Bigarren. Eta bi hauek izango dira Bianako printzearen gurasoak. Blanka, Nafarroko erregearen alaba, eta beraz Nafarroko erregina, eta gaztelatik etorritako printze gaztela horret. Claro, Blankaren eskontzaren papeleoetan eta jarri zuten, Blanka lehenago hilko balitz, tronoa zuzenean semeari pasako zera. Hori oso ongi jarreta zegoen, esan dizuet, zaharragoa zela Blanka bere zenarra baino, eta aurre ikusi altzen lehenago hilko zela. Eta hori zer gertatu zen. Hiltzen, Blanka erregina, 1241, eta orduan tronoa bere semeari, Carlos, Bianako printzeari zegokio. Baina aitak ez zuen errespetatu hori. Ez zuen errespetatu testamentuan jarritakoan. Eta bere semeari zuzenean tronoa kendu zion. Eta orduan piztu zen gerra zibil bat aita eta semearen artean. Claro, gerra zibil bat aita eta semearen artean piztu zen momentutan, suposatu dezakezuen lehenago zegoen foiore hori Beamondarrak eta Agramondarren artean, bere bakoitzak jo zuen kandidato hautagai baten gara. Beamondarrek apoiatu zuten Bianako printzea, eta Agramondarrek berriz apoiatu zuten Juan Bigarrena, ez batera arrazoirik ez zeukan. Eta orduan orain arte, familien arteko istilua izandakoa bihurtu zen gerra zibil bat. Hor sartu ginen ja putzuan. Argi eta garbi ikusten da arrazoia etzela dinastikoa, Bianako printzea hiltzen 1471 Zaurezki bere aitak oso hinduta, tropa. Eta handik 19 urtetara hiltzen ere aita, beraz, desagertu ziren pizka, aitzakia edo izan zirenak, baina gerrak jarraitu zuen. Eta beraz, horrek adierazten du funtsa etzela dinastikoa, arazoa bazela, sakona. Hemen duzue, Bianako printzea egindako erretratu famatu batetan, ez Moreno Carbonero egindako erretratu El Prado, dago, Pradoko museoan, Madrid. Bien, eta egoera honetan, esan dezakegu, emango dela 1512 urteko konkista, orain bai. Zer gertatzen da une honetan Gaztelan eta Aragonen? Bueno, Gaztelako erregea eskondu dela, Aragoiko erregea eskondu dela Gaztelako erreginarekin. Eta orduan, Aragon eta Gaztela bat egin dute. Eta momentu honetatik aurrera, poliki hasi behar dugu hitz egiten, ez Gaztela eta Aragon, baizik eta Espainia bezala. Fernando Katolikoa, bere burua momentu batzuetan Espainiako errege bezala hartu zuen. Nahi irakurketa ezberdinak izan ditzake, bat ere bereientzat oso deserosoa dena, gaur egungo ikuspuntutik izatea existitu zela Espainia bat nun Nafarroa etzagoen. Bien.
Eta orduan, hori ez, Fernando Katolikoaren politikaren helburua berehala bihurtu zen Nafarroa. Garai hartako Vatikanoko enbaxadore batek esan zuen urte batzu beranduago, Fernando Katolikoak esan zuen, Fernando Katolikoari buruz esan zuen, bazeukala obsesio bat Nafarroarekin. Berak akabatu nahi zuen, bukatu nahi zuen, hala edo nola Nafarroaren independentziarekin. Horregatik, etengabe sortu zituen eta provokatu zituen istiluak, provokatu zituen presio diplomatikoak, istilu militarrak mugetan, eta ez bakarrik hori, baizik eta baita ere behamondarrak lagundu zituen. Ez behamondarrak lagundu zituen eta subventzionatu zituen desorekatzeko erresuma. Iritsi zen, Fernando Katolikoa da benetan pertsonai makiabelikoa, okertu eta bihurria, baina muturreraino. Berak adibidez, Nafarroako erregei, gutunak eta bidaltzen zizkien esanez, aizue, egin ezazue pakea Frantziarekin, sinatu ezazu pakea Frantziarekin, interesatzen zaigu zuek, tartekari bezala eta egitea, eta bitartean, Nafarroako erregeek hori egiten zuten bitartean, berak idazten zion Aita Santuari, esanez, fijatu zaitez, hauek fismatikoak eta erejeak diren frantsesekin elkartzen ari dira. Fijatu zaitezte ze joku bikoitza egiten ari zen. Hori demostratua dago. Jose Luis Orella, Deustuko katedradunak manejatu ditu eskutitz hori. Alde batetik, Nafarroko erregei bidaltzen ziena, esanez, egin zaitezte Frantziako erregeen laguna, eta gero Aita Santuari bidalitakoak esanez, mira estos cabrones, zer egiten ari diren Frantziarekin. Beraz, eta esaten dizuen bezala, hori dena, subvenzionatzen zituen bitartean behamondarrak, eta presio diplomatikoak egiten zituen bitartean. Gauzak horrela, pentsatu algo genuke, Nafarroako errege gaixo hauek oso papeleta txarra zeukatela. Bueno, pues ez. Hala eta guztiz ere, Juan hirugarrena, Juan de Albret, Juan de Labrit, edo deitzen dugun moduan, eta bere emaztea Katarina oso papera ona jokatu zuten. Eta lortu zuten erresuma lasaitzea. Behamondarrak zapaldu zituzten, Leringo kontea, behamondarren nagusia, atzerrira joan behar izan zen, eta esan dezakegu 1507 Nafarroako erresuma erabat paketsua dagoela. Ez dago gerrarik. Eta hau da oso importantea. 1480 ja ez dago gerra zibilek Nafarroan. 1507an saiatu zen behamondarren nagusia, Luis Beaumont, saiatu zen matxinatzen eta kanpora joan behar izan zuen. Beraz ez dago gerrarik. Zergatik esaten dut dago? Ze historiografia ofizialak eta Nafarroako gobernua barne, esan behar digute eta kontatu behar digute eta bere liburuetan kontatzen ari dira, Nafarroa zela ingobernable, behamondarrak eta agramondarrak ari zirela zutafuego, Nafarroak, azken finean, funtsean dagoen mezua da, Fernando Katolikoak etorri behar izan zuela Nafarrora pakea esartzera, Nafarrak ez ginelako gauza gure artean moldatzeko. Hori da mezua. Eta guztiz, faltsua da. Álvaro Adotek, beste historiadore batek, demostratu zuen ja, aspaldin, 1517tik aurrera ez dagoela gerrarik Nafarroan. Nafarroa paketsu dago. Eta justu alderantziz. Haiek esan behar digutenaren kontrakoa. Izan zen, justu Fernando Katolikoak konturatu zenean, behamondarrak ja etzinela nahiko, erabilitako tonto horiek, ja ezin zutela gehiago desorekatu erresuma, eta Nafarroa paketsua zegoen, ja momentu horretan erabaki zuen, bueno, pues, si con estos no puedo, nik neuk egin beharko dut. Eta momentu horretan, egin zuen konkista. Da, justu kontatu digutenaren alderantzizkoa. Bien, eta kontua da, hori, azkenean, 1512ko uztailaren 21ean, Goizuetatik eta Olaztitik, bi armada erraldoiak sartu zirela Sakanatik eta Iruñeko bidea hartu zuten.
Ideia bat egiteko nolakoa zen armada hori, Albako dukeak agintzen zuen armada hori, esate dute 13.000 soldadu zeuskala, eta testigantzek esate dute 12 kilometro hartzen zuela zaldi, kainoi, urdi, eta 12 kilometroko imaginatu garai hartan ze izango litzateke. Abiatu ziren Iruñera eta Iruñean setio bat ezarri zuten. Aipatu dizut 13.000 soldadu etorri zirela, garai hartan Iruñak 7.000 biztanle zituen. Osea, soldadu erasotzaile kopuruak bikoizten zuen Iruñeko biztanleria, barne, por supuesto, zaharrak eta umeak eta dena. Orduan, Nafarroako erregeak saiatu ziren ezartzen defentsa bat, hasiera batean Etxarrin planteatu zuten, etorri ziren ona, garai hartako Nafarroako soldadurik hoberenak omen ziren erronkariarrak, etorri ziren ona, ikusi zuten zer nolako defentsak zituen Etxarrik, baina ikusi zuten defensa oso zaharrak zirela, 14. mendean ezarri zirenak Carlos Bigarrenaren garaian defendatzeko, garai hartan la frontera de Malhechor, edo ditu zuten Lapurren muga, edo ditu zuten ura, baina une honetan halako armada baten aurka kainoiekin eta ezin eskoa zen. Gero planteatu zuten beste defentsa bat Oskian, eta hor bai egon ziren enfrentamenduak eta gero Iruñan, gero Irunberrin, baina argi eta garbi ikusi zuten ezin zela. Eta egoera horretan erregeak, beraiek ere, Juan eta Katalinak, alde egin zuten, eta egin ahal izan zuten gauza bakarra. Hau da, Benafarrora eta Biarnora joan, Nafarroa ziren baiten lurralde horiek garai horretan, eta han bildu indarrak bilatu aliatuak itzultzeko. Esaten dutenean, Nafarroak ez zuela bere independentzia defendatu, eta hori ere Nafarroatik eta historiografia ofizialetik askotan esango digute, kontutan hartu behar dugu ze dimensioak zituen garai hartako jarrituak eta gaur egun zer egingo genuke guk, ez dakit, estatu batu erren armada osoa sartuko balitz sakaratik, zein behar duzu. Orduan, kontua da, azken finean, Albako dukea sartu zela Iruñan eta hartu zuen Fernando Katolikoaren izenean, uztailaren 25. Azken hiria, errenditu zen azken hiria izan zen Tutera, irailaren 9an, eta geroago gelditu ziren beste defentsa puntu konkretu batzuk, adibidez Lizarrako gaztelua izan zen Nafarroa garaian, errenditu zen azkenekoa, eta hori gertatu zen urriaren 30an. Oraindik gelditu ziren independienteak, edo gelditu ziren Nafarroako erregearen eskuetan Benafarroako lurraldeak. Garitxia da, lehen aipatu ditut, Beamondarrak eta Agramondarrak, jase gauzak, Beamondarrak eta Agramondarrak, Agramondar guztiak eta Beamondar asko jarri zirela independentzia defendatzeko elkarrekin, eta Beamondarren gaztelu nagusia, Bidasunen dagoena, eta Agramondarrena independiente gelditu ziren lepo etxaiek, kasu honetan aliatuak Espainiarren aurka. Berehala montatu zen kontra erasoa, eta urte berean, urte bereko 3 hilabete beranduago, Nafarroako erregea itzuli zen Nafarroa berreskuratzeko asmoz. Plana zen Benafarroatik sartu, erronkaritik, eta iparraldeko baiaretatik, eta hori gertatzen zen bitartean, Nafarroako hiri eta herri guztietan altxamenduak egongo zirela. Horrela egin ziren, eta Iruña setiatzera iritsi ziren haiek ere. Saiatu ziren Iruña asaltatzen 3 aldiz, baina ez zuten lortu. Azaroaren 5 eta 27 eman ziren azken saialdiak, baina asalto horietan eta soldadu asko, izaki asko, galdu eta gero azkenean ez zuten lortu. Enfrentamendu hau Iruñan egon zena, historia liburuek eta deskribatzen dute beste modu batez. Deskribatzen dute ez Nafarroako erregea saiatu zela bere tronua berreskuratuz eta bere estatua berreskuratuz, baizik eta frantsesak
frantsesek asaltatu zutela Iruñan. Ideia bat egin dezazuen, noraino ziren frantsesak, komilen artean, burruka hori eraman zuten soldaduak, jarri behar dizut testu bat, da garai hartako testu bat, Luis de Correa izan zen Albako dukearen soldadu bat, soldadu espainiar bat. Beraz, poco sospechoso de navarrismo. Eta berak, Nafarroko konkista gertatu eta hurrengo urtean idatzi zuen liburu bat. La crónica de la conquista de Navarra por el duque de Alba. 1508. Eta begiratu nola deskribatu zuen setio hori. Jartzen du, el rey Don Juan, Nafarroko erregeak, puso en la delantera 300 hombres de armas con una bandera colorada con ciertas bandas. Bueno, bandera zen, imaginatu dezakezu, una bandera colorada con ciertas bandas, no hay que pensar mucho. Con una bandera colorada con ciertas bandas de oro en ella, a la cual todos juraban de no la desamparar. Estos caballeros eran de los gentiles hombres del rey Don Juan. Eta gero, ya erasoa deskribatzen duenean, esaten du. Ellos, los navarros, gritaban Francia, Alemania, Navarra, los nuestros, España, Castilla. Mas al fin, tanto daño recibían sin poder ganar un palmo de tierra, con la pólvora ardiendo, que habiéndolo porfiado más de una hora, se retiraron llevando consigo 18 cuerpos de hombres principales, de capitanes, y dejando en la cava, es decir, en el foso, las primeras 2 banderas, sus poseedores abrazados con ellas muertos y hasta 100 compañeros que por no desampararlas perdieron sus vidas. Bueno, pues hau da, oraindik, gure seme alabek, erabiltzen dituzten testu liburuetan, oraindik, jartzen duena frantsesak, etorri zirela Nafarroa konkistatzeko asmoz, eta ez da begiratu, errealitatea zein zen. Bien, edozein kasutan ere, eta esan dizuet, ikusi duzue, porrot egin zutela, saiakera horretan, eta azkenean negua hurbiltzen ari zela, eta gainera Logroñotik Espainiar armada berri bat etortzen ari zen bitartean, azkenean erretiratu behar izan zuten, eta erretirada hori eman zen oso eguraldi kaskarrarekin, hotza, gozea, eta gaira portuak zeharkatu behar izan zituzten, eta egoera horretan gertatu zen episodio ura kainoiena, baita ere, seguro, entzun duguna. Gipuzkoako jaun batzuk, Berazteriko jaunak, eraso zuen, Espainiarren alde noski, eta Alemaniar mertzenario batzuei kendu zizkien 12 kainoi horiek, gero urteetan zehar egon zirenak Gipuzkoako armarrian, ja ez daudenak. Eta 1512ko abenduran 12rako esan dezakegu, bigarren saiakera hau, edo lehenengo saiakera honek porrot egin duela. Horrela geratu ziren gauzak, esan dezakegu momentu honetan ja bukatu zirela Nafarren nahiak bere erresuma berreskuratzeko? Ez. 4 urte beranduago, beste saiakera odoltsu bat gertatu zen. Momentu honetan, 1516ko udaberrian, gertatu zen gauza on bat Nafarrentzat. Fernando Katolikoa hiltzera. Eta egoera horretan, aurre ikusten zen gaztelan arazoak egongo zirela, ez zen garbi ikusten zeinek hartu behar zuen koroa, erdi burruka zibil bat hasi zen, eta hori berehala ikusi zuten Nafarroako erregeak oso aukera ona zela saiatzeko berriro. Problema, oso ondia, haien aliatu frantsesek ezin izango zituztela lagundu. Frantziari gauzak oso gaizki joten ari zaizkio Italian, con el gran capitán, todas estas historias, eta orduan Nafarroako erregeari Frantziako erregeak esaten dio, majo, zu bakarrik, nik ezingo dizut lagundu. Nafarroako erregeak bildu zituen 5.000 bat soldadu, ez ziren asko, garai hartarako, eta saiatu ziren Nafarroa berreskuratzen. Armada bitan banatu zuten, alde batetik Nafarroako erregeak berak, Juan Hirugarrena sartu zen Orreagako monastegitik, eta beste alde batetik Pedro Mariskala sartu zen Erronkaritik. Batzuk Orreagatik eta beste batzuk Erronkaritik. Eta orduan, berriro ere gauzak gaizkiak ziren. Hasiera batean, Erronkari, Naezkoan eta Zaraitzun jaso zituzten, askatzaile bezala, matxinatu zen Nafarroa guztia,
ez badira testigantza oso kuriosoak ze gauzak gertatu ziren une honetan, nola Nafarroako herri eta hiri guztietan, kasi festa egin zuten, itzuli zenean erregea, baina berehala arazoak suertatu ziren. Pedro Mariscala, Nafarroako garai hartako soldadurik bikainena, Nafarroako armadako nagusia zena, eta segurazki prestatua zegoen pertsona bakarra, aurre egiteko gaztelauei, hau zen veteranoa Italiako gerretan egon zen, 1513an bertan garaitu zituen bataila batetan gaztelauak, en fin, bazen oso prestatua zegoen pertsona, baina isolatua gelditu zen erronkarin. Erronkarin zegoela, sekulako elurtea bota zuen, eta bera geratu zen ezin aurreratuz eta ez da ere ezin atzerakoz. Bera bakarrik 1000 soldaduekin zegoen, eta hori oso gutxi zen. Eta azkenean, eraso zituzten, Bilalba koronelak eraso zituen, koronel espainiarrak eraso zituen izabatik oso gertu, eta sarraski bat ekiditeko Mariscala eta bere 18 kapitain importanteenak entregatu ziren besteen bizitzaren truke. Segurazki momentu honetan Nafarroak galdu zituen posibilitate errealak independentzia berreskuratzen. Militar hau gaztelauen eskuetan gelditu zen momentutik, ja ez zegoen posibilitate gehiegirik. Zer gertatu zen Pedro Mariscalarekin? Eraman zutela preso gaztelara, Simancasera, eta bertan urte gutxi batzuk beranduago erahil zuten. Noski, esan zuten bere buruaz beste, egin zuela, baina nahiko garbi dago, erahil zutela, ez? Topatu zuten hor zauri batzuk zituela lepoan, hola, labana batekin puntarekin eman da, baita ere zauri batzuk besoan, hor burruka bat egon zen, eta erahil zuten Gartzelan zegoela. Hori baino lehenago, Carlos, Emperadorea Carlos I de España y V de Alemania, saiatu zen bere ganatzen Pedro Mariscala, konstientea zelako Pedro Mariscala bere ganatuzkero Nafarroa ja ezitzaiola eskapatuko. Eta Sandoval, Espainiar historiadoreak kontatu zuenez, Pedro Mariscala atera zutenetik bere ziegatik, Gartzelatik, gaztelu honetatik, eta eraman zutenean Carlos Lehenengoaren aurrera, Carlos Emperadorearen aurrera, berak, Carlosek esan zion itzuliko zizkiola bere ondasun guztiak, askatasun emango ziola, eta ez dakizen bat aberastasunak emango zizkiola, bere zerbitzuan jarrizkero, eta hori esaten du Espainiar historiadore batek, Sandovalek, esaten du, Pedro Mariscalak esan zion literalki que no podía ponerse a su servicio porque él no era español. Gaur egun, hau badakit irakurketa politiko ezberdinak izan ditzakela, eta batzuen ustez, hau izango da manipulazio bat, politiko eta ez dakizen, baina horiek dira esan zizkion hitzak. No me puedo poner a su servicio porque yo no soy español. Normala da, 16. mendearen hasieran, Nafarroa independente batetan jaiotako tipo batek, ez zuen bere burua ikusten Espainia bezala. Gaur egun behar da gauzak ezberdin daude, baina garai horretan ez dugu horrela zen. Bueno, eta honen ondorioa, Nafarroako bigarren saialdi honen ondorio zuzena izan zen Nafarroako gazteluen suntxiketa. Cisneros kardinalak agindu zuen Nafarroako erresumako gaztelu guztiak eta hirietako eta herrietako arrese guztiak botatzen. Aitzakia argi eta garbi zen, ebitatzeko gaztelu horietan sartzea Nafar soldaduak eta defensa ahultzeko. Baina hori ez da bakarrik. Nafarroko gazteluak, adibidez ikusten zuen Irulegi edo Txarriko arresiak ikusi dugu lehenago, ez zirela operatiboak, ez zutela balio garai hartako gerrarako. Asmoa zen askoz ere politikoago eta moralagoa. Garai hartan, Nafarrentzat estaduaren simboloak ziren gazteluak suntsitzean desagertzen ziren lehengo independentzia eta lehengo estadu horren simboloak. Eta harresietan, gaur egungo ikuspuntutik oso zaila da guretzat ulertzea hiri baterako zer ziren harresiak. Harresiek markatzen zuten
hiri edo herri batetan kanpoa eta barrua. Garai hartako etxarrikoek, orain etxarri nola dagoen ikusiko balute, se sentirían horrorizados. Harresirik gabe, sentituko ziren babes-gabezian. Harresiek markatzen zuten muga bat. Markatzen zuten eremu linguistiko bat, askotan. Markatzen zuten baita ere eremu bat ekonomikoa. Haien arteko lanak eta auzolanak eta ziren muga edo harresi horren barrukoak. Eta markatzen zuen baita ere eremu profilaktiko bat, gaixotasunak eta izurriteak eta zirenean, egiten zuten lehenengo gauza zen, hiria itxi. Akizue, gauero izten ziren hiri eta herrietako bateak. Eta momentu horretatik sentitzen ziren barrukak seguru. Harresiak botatzerakoan, jendea lur jota gerituko zen. Babes gabezian. Gazteluak bota zituzten eta harresiak bota zituztenen benetako nahia etzan militarra, morala baizik. Zigortu nahi zuten Nafarren morala. Nafarren borrukatzeko espiritua. Eta galdetzen badiogu gure buruari, honetaz konstienteak ziren gaztelauak. Hori gaur egungo ikuspuntutik, igual ikusi dezakegu. Baina Cisneros kardinalak hori agindu zuenean, eta Villalba koronelak agindua bete zuenean, konstienteak ziren zer egiten ari ziren? Begira, ze testu bidali zion, hau da Lizarrako gaztelua, Garainuko gaztelua, orain indusketa arkeologikoak bertan egiten ari dira, mendik oso gertu, Oskiatetik oso gertu, Tiebas, zutxitutako beste gaztelu bat, eta begiratu testuan zer esan zion Villalba, Espainiar koronelak, Cisneros kardinalari, hau da, agindua eman zionari. Fetetu zaitezte zer esaten zuen. Garai hartako hizkuntzan dago, Navarra está tan baja de fantasías después de que vuestra señoría reverendísima mandó derrocar los muros que no hay hombre que ose alzar la cabeza. Osea, Nafarren egoera, gazteluak eta harresiak bota zituztenean zen hori, que ya no había aquí quien se atreviera a levantar la cabeza. Eta jarretzen zuen esaten, de esta manera el reino, Navarra, no puede estar más sojuzgado y más sujeto, y ninguno en aquel reino tendrá atrevimiento ni osadía para rebelarse. Hori da, benetako naia. Naia morala, naia politiko. Ez bakarrik militarra. Bien, edozein kasutan ere, gauzak ez ziren horrela geratu. Eta oraindik ere, gelditzen zaizkigu bi pasarte oso importanteak Nafarroaren burruka honetan. Bata da Noaingo bataia eta bestea da noski Amaiur. Hori gertatu zen 1521 eta une honetan Nafarroako erregea da ja Juan Albertekoa den semea, Enrique Bigarren. Momentu honetan, Nafarroan, Espainian, badago komuneroen altxamendua eta orduan aprobetxatu zuten momentua berriro saiatzeko Nafarroa konkistatzen. Eta une honetan gainera baita ere Frantziarren laguntzarekin. Frantzia, une honetan soldaduak eta kainoiak, 30 kainoi, eman zizkion Nafarroako erregeari birkonkistatzeko Nafarroa. Zoritxarrez komuneroen altxamendua berehala bukatu zen, hemen ikusten duzue, seguro zuetako askok ikasi dituzuen, Padilla, Brago y Maldonado, los comuneros de Castilla, horretaz bai kontatu digutela askota, zuetako askok ikasi duzue Padilla, Brago y Maldonado. Del Mariscal de Navarra no nos han contado nunca nada. Eta jarraitzen dugu berdin, hori da grabeena, jarraitzen dugula berdin. Nik historia ematen dut urtero, duela 20 urte ematen dut ikastola batetan. Eta zerbait irakatsi nahi badiegu gure ikaslei Nafarroako historiari buruz, guk sortu behar ditugu materiale horiek. Espainiar argitaletxeetara jotzen badugu, berriro agertzen zaizkigu, el Cid Campeador, Guzmán el Bueno, Roger de Flor, Agustina de Aragón, el Cid, etc. Baina Pedro Mariscalaren arrastorik ez da. Bueno. Zoritxarrez diot hauek berehala ejekutatu zituzten eta frakasatu egin zuen komuneroen altxamendua. Hala eta guztiz ere, Nafarroako erregea ejerzito haundi batekin sartuko da Nafarroan, badakizue, horien buru izango da Asparrots, generala, eta 12.000 soldadurekin. Ejerzito haundi bat. Haien artean, baziren baita ere, la florinata del ejército francés. Zalduneria korazakua deitzen zirenak, la gente de armas, gendarme, hortik dator, gendarme, gaur egun, los gendarmes franceses, eran la élite del ejército francés.
Armada hori eta Nafarroako soldaduekin sartu ziren maiatzaren 9an, eta esaten denean Nafarroak 1512 erresistentziarik ez zuela egin, eta esaten dutenean Espainiarrak sartu zirela eta Nafarroako erregea joan zirela, eta 3 hilabete kostatu zitzaien Espainiarrei menperatzea Nafarroa, garai horretan. Bakizu zenbat denboratan askatu zuten Nafarroa oraingo honetan? 20 egunetan. 20 egunetan Nafarroa guztia iparraldetik hegoaldera dago Nafarroako erregearen eskuetan. Hori ez digute inoiz kontatzen. 2 konkista egon ziren, bata 1512koa. Hau, birkonkistatu zutelako lurralde guztia. Eta gero, egongo da, beste konkista bat definitiboa. Bueno, kontua da, ja 20 egunetan soilik Nafarroa berreskuratu dutela. Kontua da, Gaztelauak ez zirela horrekin konformatu, armada erraldoi bat ekarri zuten Logroñotik, esan dizuet, Nafarroako eta Frantziako erregeek bildu zituztela 12.000 soldadu ideia bat egiteko, Gaztelatik etorri ziren armadak 30.000 soldadurekin etorri ziren. Era bitan banatua, bata Logroñotik sartu zen eta bestea Aragoitik. Horregatik esaten denean, Gaztelak konkistatu zuela Nafarroa? Mentira, ez da egia. Azteko, Fernando el Katoliko ja hasiera batean etzen Gaztelako erregea, Aragoikoa baizik. Baina oso gaizki, gelditza oso gaizki jotzen du belarrian, da politikoki oso inkorrekto, esatea Espainiak konkistatu zuela Nafarroa, beratik esate dute Gaztela, gezurra da. Eta oraingo honetan ere, Aragoitik sartu zen ejertzito bat, eta beste bat Gaztelatik, beste bat Logroñotik. Biak elkartu ziren Noainen zai zeuden Nafarroako eta Frantziako soldaduak, ez zegoen gaizki pentsatua, kainoiak eta Karraskaleko gainera begira, eta atzekaldean bazeukaten Iruña, momentu batean, atzera jotzeko eta babesteko. Baina, atzetik sartu zitzaizkie, kontua da, noaingo gudua, noaingo bataia, ekainaren 30an ospatzen dugu urtero noaingo bataia, galdu zela eta bertan gelditu zirela 6.000 soldadu frantsesak eta nafarrak hilik. 6.000. Haien artean pertsonai oso importanteak. Nafarroako, noblezia, esango genuke, militar ospetsuak, haien artean Carlos Mauleongoa. Haien artean. Bien, eta momentu honetatik aurrera hasiko da bigarren konkista, ezta? Baina oraindik falta zaigu pasarte bat. Nafarroako konkistaren kasi esango genuke, azken pasartea, ez Amaiur. Amaiurren zer gertatzen da, posibilitateak eta esperantza guztiak galdu direnean, 200 zaldun guztiak Nafarrak sartu zirela gazteluaren barruan eta azken defentsa bat saiatzeko asmoz. Noski, 200 zaldun horiek bazekiten oso ongi ez zutela deus egitekorik, ezinezkoa izango zela aurre egitea Espainiar armada erraldoiari, baina hala eta guztiz ere sartu ziren barruan azken defensa hori egiteko asmoz. Haien artean daude, guztien nagusia da Jaime Velaz Medranokoa eta bere semea, Luis, eta baita ere, horiek dira lehenengo bi buruak, atzetik datoz San Francisco Javierren bi anaiak, Miguel de Xavier eta Juan de Azpilcueta. Bi anai horiek dira gaur egun, egongo ziren dudarik gabe, Galzonek espetxean sartuko zituen aspaldin, egon zirelako burruka guztietan, 1512 horiek oso gazteak dira, jaio ziren 1495ean, baina ja 1516erako daude. Eskapatu ziren, de los pocos que se escaparon, erronkariko izabako zelada horretatik, eta gero egon ziren Noainen, eta gero sartu ziren baita ere Amaiurren. 200 bat zaldun, eta hori ez, asmoa defendatzea ahalko zuten bitartean. Ideia bat egiteko ze itxaropen gutxi zeukaten gauzak ongi ateratzeko, eta bazekitela gauzak ez zirela ongi aterako, konserbatu ditugu eskutiz batzuk, Jaime Velazek bidali zuen San Francisco Javierren anai nagusia, Miguel de Xavier, bidali zuen, bueltak ematera baiaratik, bastantik eta total 200 soldadu horiek barruan egon beharrean, zuk hartu soldaduen erdia eta joan zaitez, erasoak egitera, edo erasotzera Espainiarrak, edo, ez dakitez, lapurtzera
abereak edo. Eta orduan, joaten ari zela Miguel de Xavier, honek idatzi zion eskutitz batean esan ez, gaixo, joan zaitez, baina ez zaitez ahaztu gu hemen gelitzen garela. Eta konservatu dugu horren erantzuna. Miguel de Xavierrek Jaime Belazi bidali zion eskutitza. Eta da, benetan salatzen du ze itxaropen gutxi zeukaten. Esan zion, esté tranquila vuestra señoría, porque en el momento final todos estaremos en el castillo. Bazekiten gauzak nola bukatuko ziren. Eta gertatu zen, 16 kainoiekin bombardeatu zuten gaztelua, hemen ikusketa arkeologikoak egin direnean, joan ginen egun honetan gaztelua ikustera eta arkeologoak atera ziren, joan ginen historiadore batzuk eta atera ziren arkeologoak, baina enkantadizimos, topatu zutelako garai hartako bomba bat, ez? Hau da, kainoi bala bat, hau da, Amaiurko gazteluaren harriak, eta ikusten zuen honek lehertu zuen kanpoalde hori eta sartu zen hor barruan. Atera behar izan zuten palanka batekin eta kainoi bala horrek izatu zuen 15 kilo. Gero agertu ziren gehiago, eta espata bat ere agertu da uda honetan, garai hartako espata. Bueno, kontua da, azkenean konkistatu zutela gaztelua, noski, ezagutzen duzue historia. Agertu dira arrasto batzuk, adibidez hau badakigu, hau gaur egun dago Arraio zen, Xabi Otero argazkilariaren etxean dago, eta hau da garai batean Amaiurko atea zena. Ez da ikuste detaile bat, hor dago. Ikusten duzue, atea burdinezkoa da, baditu bi xafla oso potoloak, eta hori dira hiltzeak, dekoraziorako, baina gero ikusten duzue, toki guztietatik badaudela bestelako zuloak, horiek dira tiroak. Horiek dira zu armekin egindako zuloak, 18 zulo ditu. Eta horietako 6 zeharkatu zuten atea, batetik bestera. Egon ziren tiroak, baina aztartar. Bueno, hauetatik, San Francisco Javierren anaia, eraman zuten Iruñera, Jaime Belaz eta bere semearekin. Hiru horiek ekarri zituzten Iruñera. Jaime Belaz, bere semea Luis eta San Francisco Javierren anai nagusia. Anai gaztea bidali zuten Atienzara preso. Eta antxe egon zen 6 o 7 urte preso. Eta Iruñean sartutako bi preso horiek, 15 egunetan aita eta semea agertu ziren hilik gartzean. Horrendik daude esaten dutenak, que no está claro que les hubieran matado, que les hubieran envenenado. Aita eta semea agertzen dira ziega berean, egun berean hilik, handik, hau gertatu eta 14 egun beranduago, no esperaban demasiado. Eta, orduan, San Francisco Javierren anai nagusiak pentsatuko zuen urrengoani, eskapatu zen gartzelatik, oso gauza bitxia da. Garai hartan, presoek ordaindu behar zituzten haien janaria, eta San Francisco Javierri janaria egunero eramaten zion emakume ez ezagun bat, ez dakigu zein den. Emakume hori, baina egunero eramaten zion janaria. Eta orduan, Miguel de Xavier, San Francisco Javierren anaiak, trukatu zituen arropak emakume horrekin, eta atera zen gartzelatik mozorratua. Esango didazue, hau ez bada novela bat egiteko modukoa, zer gertatu zen emakume horrekin, zoritzarrez ez dakigu. Hemen agertu den komikia ikusi duzuen, hor bat, jarri dugu maitasun historia bat, eta baina benetan ez dakigu zintzen emakume hori. Baina bai, bizitza salbatu zioa. Eta gero, Miguel de Javier topatuko dugu, Hondarribian eta 1524 arte jarraitu zuen borrukan. Eta horrela bukatzen da asuntoa, hemen duzue Amaiur gaur egun, hemen badakigu honen azpian dagoela dorrea, dorre karratua, hemen agertzen dena, eta, hemen ikusten duzuen dorre hau, izango litzateke hemen dagoen ez da ikusten, baina hemen dagoena, indusketa arkeologikoak daude oso aurreratuak, berreskuratu duteia arantzadikoek oinplano guztiak, badakigu nolakoa zen gaztelua, oso diferentzia gutxirekin, dorre handi bat eta gero bi arresi, dorre zirkular batzuekin. Hori da iritsi zaiguna. Honen atzetik Nafarroa badakizue independente jarraitu zuen Nafarroako hirugarrenarekin, gero Enrique hirugarrenarekin,
eta horrela Nafarroa elkartu zuten indartuta Frantziako erresumarekin, eta geroztik Frantziako erregeak beti titulatu ziren Roi de France de Navarre. Hemen ikusten duzue txampon bat, Frantziako azken erregearen garaikoa, gillotinatu zuten Luis XVI garrenaren garaikoa, Nafarroako Luis Bosgarrena izango zenaren txampona, eta ikusten duzue, daudela elkarrekin, Frantziako eta Nafarroako armarriak bata bestean. Beraz, Frantziako Frantziar estatuak jabetu zen Benafarroaz, baina tartean egon zen beste mende bat nun Benafarroan sortu zen Nafarroako borte humanista eta berpizkundekoa, Margarita Erreginak, idatzi zuena Las prisiones de la Reina de Navarra, eta Leptameron, emakume kulto bat, eta bere alaba Juanaren garaian idatzi ziren euskarazko lehenengo liburuak. Beraz, Benafarroak jarraitu zuen bere trajektoria, Nafarroaren trajektoria, kultura, eta, bestelakoa, eta Nafarroa garaia dekin badakizu gertatu zen. Inkorporatu gintuztela derrigorrez Espainiar proiektu imperialista hortara, Amerikako aurkikuntza eta herri indigenen akulturazioa, inkisizioa, rigorismo religiosoak, eta modu horretan, eta konpartitu genituen Espainiarekin 18 eta 20. Mendean izandako gorabehera guztiak gaur egungo egoera honetara iritsi arte, eta hau da gaur egungo panorama erreala. Ikusita jarraitu dugun trajektoria ibilera guztia, uste dut toki gutxitan dagoela horren besteko diferentzia historia eta errealitatearen artean. Eta horretan gaude. Oraingo urte honetan, 2012, Navarralden, Nafarroa biziriken eta halako tokietan gaudenok ez dugu berreskuratu nahi erresuma bat. Ez dugu hemen beste errege batzuk ez dugu jarri nahi. Ezagutu ditugun egilea nekota sobran dugu. Ez dugu berriro Nafarroako erresuma bat eratu nahi. Ez nahi duguna eta proposatzen duguna eta benetan berreskuratu nahi duguna, da alde batetik, eta hori da historia doreen lana, berreskuratu nahi dugu memoria. Jakiteko guztiok ze izan garen. Eta gero, etorriko da, segurazki 2012, eta gero, eztabaida politikoa, eta hori utziko diegu politikoei ez pentsatzea ze estrategiak jarraitu behar diren, edo zer egin behar dugun, ez berreskuratzeko galdu dugun, batez ere, galdu dugun erabakitzeko eskubide hori. Orain, eta nahiz eta esaten diguten, Nafarroa elkartu zela nahi izan zutelako, eta borondate honez, eta Espainiarekin, errealitatea da, hau itun bat izango balitz, itun bat egiten dugunean, beti dago itun hori hausteko posibilitatea. Zuek uste duzue, oraingo egoera hau hausteko posibilitatea dagoela horrela borondatez, nik esango duke ezetz. Baina errealitatea hori da. Momentuz, 2012, berreskuratu nahi dugu memoria historiko hau. Eta gero, etorriko dira eztabaida politikoak. Kontua da, modu honetan bukatzen dela Nafarroako erresumaren ibilera luze hori, eta baita ere bukatzen da nire itzaldia. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit apisonadora historiko ondoren izango duzuen gogorik zerbait komentatzeko edo garatzeko. Bestela, horretzeko du. Bueno, nahiko izan dugu? Horretzeko du. Bueno, gogatu orduen eskerrak eman berai, olako txarra interesanti hau ematietik. Lazerra. Usted, bihar diela olako hitzaldiek aitzie. Eta, bueno, gogatu urrengo ostegunien karrik ez du nizenkoala atxaldeko 8 hitzaldi ziklontako azkenekoa, zorren hau izek emanko hau. Eta, bueno, titulu da 1512, oroimen historikoa eta ez da bai da. Eta, bueno, jende guzti gonbidetu ido, guztia agertu eta jende guztia izan. Eskerrik asko.